puntua, bai, martxan geha, bai, hasi nahi da. Ba, hoxe, urteko lehenengo udalbatza, eta ziko geha, bueno, gaur puntu bakarra eukiko deu, berez lau puntu dia, baina, bueno, batetik eukikeu aurreko aktaren onarpena, ondoren udal kudeaketaren berri ematia, hirugarren puntuan, eta gai moduan, beha bakarra, merkatu plazaren birgaitze obraren kontratazioaren espedientearen onarpena planteatuko deu, eta azkenik erregu galderak izango ditugu. Beraz, aktiakin hasiko gea, aktan zoze komentatzeko nik bai ohar, normalian idazkaixak eta bisok behireuta bisaltzen deu, hile honetan pixkate ibilia despistauta edo, aktan, jaso dugun aktan, zuzenketa bat enbiar da, 8. puntuan agertzen dalako, gogoratzen bazate, 8. puntu izan zen gordailu sistemaren eraketaren ingurukua. Eta agertzen da udalbatzak aho batez erabaki doala. Aho batez baino, gehiengo osoz izango litzake edo, gehiengoz edo, gu hasten dituen ginelako, baina, bueno, beste gabe, Baina, ondo jasotak eratu daixen, zuzenketa hoixe. Gainontzian, erki. Ondoren, bigarren puntuan dakau udal kudeaketaren berri ematia, dakau batetik alkate bazpenak, abendukuak, 2023ko abendukuak. 212, 246 bitxartekuak. Hor, bueno, beti izaten duguna. Batematek zoze malin bakaula galdetzeko edo pixka jakin mina edo, galdetzia daukala, Ordo bat, gero irigintzako batekin harremanetan ipintzen dena, zerrendako hirugarrena, Almirante Gaztaineta kalearen gainaldean igogailua jartzeko aurre proiektua idazteko zerbitzu kontratuaren esleipena. Eta hori izan zen, Jaurlaritzaren diru laguntza bat eskatu gendulako, eta diru laguntzak eskatzen zizkigun pauso batzuk eman genitzuelako. Eta horretxio, abenduan nolako proiektu bat etxi ez da normala, ez? Urteko azkenengo momentuetan izan zen diru laguntza deialdixak ala eskatzen zigulako, Horren, alkate bazpenak eta gero, irigintza alorreko ebazpeneta pasatzen geha, eta bueno, horre 159 txik, 171 bitxartekuak, eta lehen komentatu izuetena, 160, 161, Gaztainetako igogailua eta herrigunea batetik oinarrizko proiektuaren onarpena igogailuana, eta bestetik mutrikuko irisgarritasun planaren onarpena. Bi horiek diru laguntza horrekin harremanetan, erabaki horrek faltazian hartzia, eta bina ez da egon beste aldaketik, eta lehengo kontuak izan dira formaldu dira zenak nola baitz, ez? Joder. Bai. Irigintzan ebazpenen inguruan, dos ebazpen batzuk daudela lotuta landaketei inguruko diru laguntzen hori. Orduan, garapen batzordean, Aitor komentatu zuen pizka gainetik ze portzentaitzean ibili dira landaketak, posible izango zen urrengo garapen batzordean repaso bat ematia, gure interesa da ingurumen ikuspuntutik soilik. Jabetzen geha guk, jabetzen geha hori, oinarrixetan agertzen den bezala, diru laguntza hauek, dakate dos lotuta, foru aldundiko, dia osagarriak, ez dos lotuta, baina osagarria dia foru aldundiko diru laguntzekin. Eta kontutan eukita, batzutan talk egiten dutela foru aldundiko irizpideak eta gure araudizak, pizkat kezkau etxan gaitu eta kezka horretatik posible balitz. Bai, arazoa behinigo azkenean, zeuek azkenengo oinarritxetan bai pintzezala da ezinbestekoa zal udala arauak betetzia, bai, eta hori kontutan eukidana da diru laguntzak emateko. Orduan, urrengo garapen batzordian, esplikatuko horrete, esplikatuko azkenean diru laguntzak zenbatekoak esan dian, zeintzuk esan dian kritexuak, lehen esan bezala oinarritxetan ipinitxado, eta ze zuaiz mota landatu den gune bakoitzian. Mai esker. Erki, irigintzakoak horretxek,
hirigintzako ebazpenetan do beste kontu bat deigarrixe edo nahi bintzat alain gozaten, deigarri zuntz optikoa pasatzeko baimenak, zenbat baimen eman deun. Bueno, dakau eukideu zori ona, suerte hona eukideu, Telefonika eta Elegnor subkontrata bada, Telefonikana, joder, mutrikun gustora dozela, eta dabiz, herri osua saretzen, eta dabiz, baimenak eskatu, hasi zian landere muan, Galdon aldian, Mijo aldian, oain Larangan hasi dia aste hontan, Laranga inguru hori engo dugu, Galbaixo bidian ere postiak aiatzeko zain doz, Galbaixo altzatzeko, eta oste segitzen doan bera, baina, bueno, en fin, dabiz, nahiko edapen ematen, ez? Eta zuntzana hoxe da, hori zabaltzen nahi dela, eta ez maz, proiektua hasiera baten, landa ere muan emate zabaltzeko esana, oain, hirigunian ere, kanpo fuleko telefonika buelta hortan, eta hori da, zabaltzen nahi dira, eta alde horretatik, horretxio doa agertzen da horren beste suboptiko baimen. Eta, azkenik, ebazpenetan, dakauz gogoratzen bazatea, aurreko hilian azarokoak gehatu zitzaizkigun pasatzeko, orduan oain dakartzagu azarokoak eta abendukoak. Pixkate urte bukaera hontan, hain nizek zuzenduko etxe, baina tokatzen dira gizarte larri aldietarako laguntzak, eta hori dela eta eman dira bilabetietan, 33 laguntza eman dira, baina honek urtian bere momentu eukitzen dugu eta horretxio pilatu dira guain. Ez da hilabete hontan pikue ondalako, alaixi izaten dalako. Eta gero aparkatzeko txartelak, ezin duen txartelak, bilabetietan 9 eman dira. Eta gero, etxez-etxeko laguntza zerbitzurako 4 eta diru laguntza batzuk eman dituen. Horretxek kontuak. Azkenik, udalkudeaketaren inguruan, aldiro ekartzen dugun, ona ekartzen dugun, eta ni oso urduri pintzen dauen gai bat, eta da berankortasun txostena. Hau azkenian da, fakturak legezko pian patzen ditugun, ez da horko datuak, ez da? Eta esaten dut, urduri pintzen dauela, hemen agertzen dian ratiuak eta kopuruak interpretatzen ez dakitxelako. Edozein kasutan, honen inguruan zozegeixo jakin nahi izan ezkeo, kontu hartzaileetan galdetzi izango litzake. Edozein kasutan, diputazioa manejatzen ditun ratiuetan ondo gabiz, epe barruan da, eta gaur egun adibidez, abenduako eta maikan izten dira iazko fakturak sartzeko epia, eta guain azkenengo faktura zerrenda pasatuko dugu datorren aste azkenian, eta ja 2023ko faktura danak esaten atrebitzuko, baina, isadanak pauta dakau zuzake, hor ratiuak eta nahiko ondo gabiltzala, nahiko ondo ez ondo gabiltzala. Legezko epie barruan gabiltzala patzen. Listo. Hori esan da, hirugarren puntuan dakau Merkatu Plazaren birgaitze obraren kontratazioaren espedientaren onarpena, eta hemen komentatzia Merkatu Plazan, nik baino betu igual Aitorrek emango digu honen berri. Aitor, bai? Atxalde hon danoi. Merkatu Plaza berritzian proiektua, Merkatu Plaza berritzian proiektua do sartuta beste proiektu baten barruan, dala azken finean herrixan, Mutriku herrixan, merkataritza bultzatzeko proiektu baten. Proiektu hori aurrera emateko, azken finean diru laguntza batzuk eskatu zian Europara, NES diru laguntzeta, milioi bateko proiektu bat zen, eta 780.000 euroko diru laguntzia jaso reu proiektu hori aurrera emateko. Esan bezala, Merkatu Plaza berritzia do proiektu horren barruan.
merkatu plaza berritzia zer nahi dugu esan. Azkenian 2020 eta 2021 urtean entzan parte hartze prozesu bat, bai, merkatu plaza aktibatzeko, bai, edo ikusteko zeintzu ziren ahulguniak, eta horren arabera, engin zen proiektua definitzu. Proiektu honek, azken finean, nahi doana da, merkatu plaza herriratzia, bai, eta hortako, endan proiektua da, bea, esaten da bezala, merkatu plazako sarreria bizualezatia, nahi esan, merkatu plaza jutia, ez merkatu plaza topatzia, oandoan bezala sarreria. Gero bigarren esango zana zan, barruko laiauta aldatzia, laiauta nahi esan, puestuen kokapena aldatzia, eta hirugarrena, zela herrixan badauan gabezi bat, azken finean neguan, ez tokiri umiak eta jendia egoteko, esan bezala, babesgune baten, aterpe baten, endana da ere proiektua gauzatu honi soluzio bat emateko. Esan bezala, proiektua ja definitzuta do, proiektua gainea garapen taldean egon ginean da planteatu ginen, eta bueno, danoi guztau zagun proiektu bada. Orduan, epe motzian, segurazki otsailean hasiko geana da proiektu hau ejekutatzen. Hemen importantia dena da, azkenian, epiak betetzia, diru laguntza danetan bezala, eta hasiera baten, dakaun retu esaten den bezala, proiektu hau ejekutatuta eukitzia ekainaren 30 arte. 30-ako. Bai esan, 2 punto, Joseba, errazoia, azkenean, klaro, guazena da merkatu plaza berritzea, baina, klaro, baien deuna da azterketa bat, zeintzu dian filtrazioak beko plazatik merkatu plaza. Ez da gana zeintzu dira merkatu plaza dana berritzea, da gotxikan ura sartzia. Orduan, enda azterketia jikese enpresarekin, eta bai ikusi diana da filtrazioa dozela. Orduan, endeuna da proiektu bat garatureu, beko plazia altzatzia, tela asfaltiko berri bat ipintzia, eta berriz harri berrisa kokatzia. Hori ere proiektu barruan do, eta hori ere esan bezala, ekainak 30-ako bukatuten behar da. Hala ere ikusitza epiak nahiko motza diala, bai dagoela aukera bat next diru laguntza hauetan prorroga bat eskatzia. Orduan, nahiz eta guk geure burua helburu bezala ipini ekaineako bukatuta eukitzia, bai eskatu dena da prorroga bat, proiektu hau ejekutatzeko urte bukaera baino lehenugo. Eta, hori izango zen pixkat merkatu plazai lotuta dauan proiektua. Merkatu plaza bat, herri danontzako, zerbitzua hobetzeko eta erakargarria esatiakala. Hoi, izaten da, guraso danontzat gure seme-alaba dira politxenak, eta proiektuekin berdina pasatzen da. Zinegotzi izan proiektua tokatzen da, hartzeu, emozionauta ikusten zabe itorri ez, eta, normala ere bada. Zela bizi izan duan, kontau ere igarretxe zatu, ze ilusio dakasun horretan, ez da. Kontutxo bat ez dugu esan itorrek, beko plazan bakizue ontzala antzina kanposantua. Eta, izan zan hor leixia, eta, en fin. Horko lurrian, adokinan azpixan zer dauan, ez dakigu. Horruan, ez dakigu. Ni guzti badakigula. Ze hor lehenu hori biztauzian. Edozen kasutan, horlako alde zarrian hori joan falta dalako, bestela joanek oain itxien nongoa behirat, esango kontuz. Deitxu igual. Alde zarrian etxendan edozein aktuazio lurrian sartzen bada, gauza adokinak endute ipini. Arlauzak eta hor ez tezu erasaten lurra edo azpixan dauana, ez da? Baina arriskua baldin bado hor lurran barruan edo azpixan dauana arrotzeko edo hor
exigitxu etxegue, aldundixak, foru aldundixak, zaintzaile berezi bat egotia. Horren, obra zuzendaritza eta osasun zuzendaritza egongo dan moduan, zer da, ze zuzendaritza? Arkeologia zuzendaritza bat ere egongo da, obra hori zaintzeko. Azken baten izango da, hoxe, esan diatena, lurra arrotzen danean ikusteko hor ze ateatzen da. Ez dut uste, petroleu atakoanik, baina, bueno, ikusiko. Beste gabe, eta gaurko puntua zan kontratazioaren espedientearen onarpena, hori idazkaritza ibili da horren lanketan, eta beste gabe, kopuru itxio, kopurua zein da Josua Fabrez? Milioi eunda... Bai, bez barne, milioi eunde eta mar uste dela. Barne. Bueno. Bueno, horixe, milioi eunda iruita mazazpi milaz, zeireunda laroita lau euro eta iruita marxezke. Milioi eunde iruita... Bez barne. Hor sartzen dana da, iso, barkatu, bai, erantzutzeko, hor sartzen dana da beko plazia altzatzi da berritzia, merkatu plaza berritzia eta esaten bezala sarreria aldatzia, wifi gune bat ipintzia, instalakuntza da nahi, eta takila refrigeratuak ipintzia. Hori dana sartzen da. Eta horrean, olako proiektuak eta normalian onartzen dira alkate bazpenez, aurrekontuaren neurrixea baldin bada gure aurrekontu orokorraren ehuneko jakin batetik berakoa. Hemen kantitate botolo honekin, bai espedientearen onarpena, bai esleipenak, bai, hau da, eman biharreko prozesuan, hartu biharreko erabaki guztiak pleno udalbatza bitxartez hartu biharko dira. Horren igual, merkatu plazaren gai hontan, igual tokatuko zaku Zuizko udalbatzaren bat antolatu behar izatea. Esleipenerako bintza hori. Hoxe. Beste tramitekoa, alkate bazpenez, zuzenketen bat, oso ze baldin bada, bai, alkate bazpenez zingo genuke, baina esleipena pleno... Eta arrazoia da, hoxe, kopurua, diru kopurua. Oain hartzian diru kopuru potoluenak izan dira, Kastolako teliatuko 600.000 euro, 700 bezakin. Baina, betibilia esan barruan. Oan ja, hemen gainetik gabiltzen ez, udalbatza. Beraz, merkatu plazaren bergaitze obraren kontra... Bueno, ez dizuet hitzik eman, baina... Bai, barkatu, Bueno, bai, gure partetik begi honez ikusten dugu proiektu hau. Buelta asko, denak egin bezala buelta asko eukideu, udala hontan, hainbat urtetan. Proiektu ezberdinak egon dira, eta oraingoan gauza ona da lortutako diru laguntza. Diru laguntza potolua, diru laguntza gabe, nekez behar bada, nekez gure udalan neurriarako, ez nekez, baina, esfortzu oso galanta suposatuko luke, eta holan da eramangarriago. Espero dugu, azkenean, ahalegin guztiekin lortzia, merkatu plaza bat, jendia erakartzen doana, Aitorrek azaldu duen bezala, jendia ez bakarrik merkataritza aktibidaderako, baizik eta erabilpen publiko bateako, zaitxiko hori baita helburua baita ere, eta filtrazioa konponduta, azkenean ematen du gauza nahiko borobil bat atea daitekela. Ikusiko dugu zer ateatzen da. Bai, parkatu. Hortaz, merkatu plazaren birgaitze obraren kontratazioaren espedientearen aldeko bozkak. Hau batez, onartuta, datozen egunetan bixarezpada, etzi zapatu da. Bixarezpada estelenian edo, altzatuko dugu kontratazio plataforman, eta horria eskaintzak eta einalizateko aukeria egongoa. Horren bestez, erregu galderak, Xabi, Inigo.
Bat bakarra, dakago Muturko Natur taldea sartu zuen salaketa bat, landaketa baten inguruan, eta, pizka jarraipen bat eitzeko, aipatu ginen, gusten dut, ekologia batzordean, eta, bai, egingo dela, hori azpimarratu, erantzuna jasotzeko gai gaian. Momentuet. Bai, arratsaldeon, Inigo, hori hartute da, ze tipo landaketaran da, hori aztertuko dugu. Jabia zein dan, da zehatzitan. Eta, aprobetxako dobe bai, ia jentia animatzen dan, ongo larun batian dakagolako zuhaitze landaketan, ez? Hori dakau 6 hektaria, herriko eremu, landa eremun, eta orduan, sarturiz, 1000 bat bueltan sarturiz, eta angelditzen diz beste batzuk, larun batian jentia animatzen den, ez? Eta nik uste dut, egualdi honekin, behatzietan goiko plazan batu, eta gero erungo dabe jentia, eta, animau. Teknika isekin komentatzen dibilintzelako honen inguruan, lantzen nahi izan duan dikan, baina bintzat diru laguntzeta etzan orkestu. Hori bintzat, hori aurreatu nugun neike. Hortik aurreakoak ez, baina hori bai. Eta lehen, nik azkar amaitzeko goguekin edo, salto indet, eta lehen esan die zoze bazeukatela esateko, jonek esan dugu, gonbidapen hori landaketetarako, baina saioak eta indizek ere badaka ez zoze, ezta? Bai, migrazio arlotik ere jarri gendun martxan programa bat, ez da merkatu plazako bezalako lako potentia, baina neuk ere pospozik, guk ere migrazio arlotikan pospozik jarri dugu martxan hau, eta nahi neuke aipatu. Abenduan jarri zan martxan aukerak suspertzen programia, jaurlaritzak dakan programa bada, da agintzari kooperatibiak eramaten dugu aurrea, eta, helburua da, egoera zaurgarrixan dozen umiei etxeko lanak etxen laguntzia, herrixan boluntaixuak eskatu zian, 6 boluntaixua aurkeztu zian, 13 ikaslei, 13 lehen hezkuntzako 13 ikaslei laguntzen zakuen, momentuz, 7 goizeko izarra ikastolakoak eta 6 zamielakoak, eta, hemendikan 6 boluntaixo horrei eskarrak ematia, hemen ditugu 2, geure maixan, Euken eta Elena, eta, bestiak ez dakiz zeintzu dian, baina eskerrik asko programa hau martxan jartziarren. Behan du eiatzia, Joseba. Nik azkenien 2 puntu bakarrikan, garapenetikan, mutrikulan diru laguntzak ere banatu deu, azkenien 2023 urtean, 5 mutrikuar ekintzaile esan ditugu, orduan honei, azkenian, boste, danon artean, 21.504 euro banaturia. Gabonetako kanpaina ere bukatu da, aurten, saria banatu dira, guztira 52.010 boleto banatu dira, 3 asteko kanpaina baten, eta kontutan eukitza, boleto bat ematezala 10 euroko erosketa batentzio, bai, guztira legero esan, minimamente 520.000 euroko diru movimiento bat egon dela 3 astetan herriko merkataritzan. Nik komentatzeko gaur zabaldureu Bixarko garin kontzertua zauan antolauta ganbararako. Bertan bera gehau bihar izan da kontzertu hori musikarixan arazo personal familiaran ondorioz. Eta, ja badakagu data berrixa, konfirmatuta, izango da urrengoko baixakuan, otzaiak 2. Bixar zabalduko du telegram itxartez data berrixa, eta bakarrikan esan, sarrerak hartuta dakatenak gordetzeko, sarrera horrek balixuko doala otzaiak 2ko kontzerturako, eta baten sarrera badaka eta itzulina badeu ere bai, Bixar aukeria ongo da ere bai, zabalduko da zera inbiar dan, eta aukere egiko dugu ere bai, nahi ez duen horrek dirua bueltan jasotzeko. Eta, nik gaitxo bat badakat eta komenta honet, anai arte biltokia, dakizuen bezala urtarriak 5 arte hontzan ez leipen prozesua, parte hartzeko prozesu irik izan,
Gero egun batzutan kontratazio mailak bere balorazioak egin behar izan ditu, eta bueno, ja web orrian ikus daiteke 5 proposamen jaso dira, badago ja puntuazio gehiena atea duen pertsona, eta orduan, hemendikan aurrea gelditzen nahi dana da barne gestio batzuk, dana martxan jartzeko, bai leituan aldetik eta bai udalan aldetik, taberna aldan da onduena irikitzeko aurrengo egunetikan. Eta, horixe, bastante azkarrian inaian gabiltz, pixkat zerbitzua eskaintzeko bai herriai eta baita nahi arte biltokiko erabiltzaileei. Erki, honen bestez, beste bat ematek beste zoze zaten espeguntzat, honen bestez amaitxu ingo deu, bai aurreatu urrengo udalbatza seguruenez, ezoizko udalbatza izango da, ez dakik ondo izango da, baina, 2024 urteako aurrekontu ekarriko deu, eta urrengoa hoiz izango ditzorra du. Eskerrik asko, etorretziarren da.